Patriarkaren ezaugarria dira, atsegina izan emakume hori, atsegina izan maitatu, zaindu, zaindu besteak, maitatu besteak. Hemen eta Arabia Saudin, ezaugarri desberdinekin, hemen eta Arabia Saudin. Etengabeko mezua jasotzen ditugu, hemengo emakumeok eta hango emakumeek gorputzaren eta maitasunaren inguruan. Desberdinak, baina helburua berbera da. Atsegina izan maitatu zaindu. Eta zer gertatzen ari da, gure momentu honetan jatorri desberdineko patriarkatuak elkarren ondoan bizi direla gure gizartean. Zetorri direnek ez dute atzean utzi patriarkatua. Etorri ekarri dute haiekin, ez? Eta egiten dute topo hemengo patriarkatuarekin. Eta begira, neska batzuk ze egoeratan egongo diren, egongo izango dira, zelai gudu, gudu zelaia bi patriarkatuen artean. Ze jatorrizko patriarkatuak eskatuko dizkie gauza batzuk, eta hemengoak beste batzuk, eta batzutan haien artean talka egiten dute. Gauza kontrajarriak eskatzen die gurasoen patriarkatuak eta hemengo patriarkatuak. Adibide bat, bueno, a ber, hemengo neskentzat kudeatu beharreko kontu bat da perzibitzen duten genero agindu bat 15 urterekin zu badakizu apur bat sexia izan behar zarela neska bazara. Gero kudeatuko duzu hori honela ala bestela. Baina, a ber, bai ala ez. Ez, apur bat sexia pasatu gabe, Pasatu gabe, ze, da, badaude hor muga batzuk, neurri batzuk. Eta orduan horretarako daude estrategia batzuk, eta ikusi behar dira nesken Instagramak. Ikusi behar dira nesken Instagramak, eta konparatu behar dira mutilen Instagramekin. Ariketa hori egin beharko lukete gure ikasleek, institutuan, denek, konparatzea, haiek. Ariketa hori egin dezaten, aber zer gertatzen ari den hor. Ez? Bueno, gure gizarteak eskatzen die hori neskei, eta gero bakoitzak egiten du alduena, nahi duena, surfeatzen du aginduaren gainetik. Eta, bueno, batzuk ra, ez, kuestionatu gabe, ra. Baina, patriarkat, jatorrizko patriarkatu batzuk 15 urterekin eskatzen dieten neskei kontrakoa. Ez, gorputza kudeatu behar dutela, beste modu batean, modestia da hor agian itzagakoa. Itzakoa. Ez? Nola kudeatzen du hori neska batek, ja nahikoa lan da, patriarkatu batekin, tirabiran, ez, ibiltzea, baina neska batzuk, eta jakin gabe ondo, ze gertatzen ari zaien, nola elaboratu hau, nola formulatu, nola jarri hitzetan, ez? Bueno, eta kuadrietan ikusten da batzutan adin batetik aurrera, ba batzuk, baina benetan ikusten ari naiz jatorriaren araberari direla elkartzen, jatorriaren arabera, erlijioaren arabera. Bueno, ezke, klaro, hor daude, gero, estilo batzuk batzutan, ba agindu hoiekin lotuta egin batean. Gero beste faktore batzuk ere badago.